Aldizkaria aurkeztu dute artxibo lan handia egin ostean, herriari lotutako hainbat historia batzen ditu. Egungoak eta aspaldikoak, ez ezagunak, gehienak. Nork daki estaterako, Cervantesen onkixoten lekitxar baten aipua ageri dela. Katuek onkixoteri erasotzen diotenean, Altisidorak Aparizioren olioarekin sendatzen du. Hicieron traer aceite de aparicio y la misma Altisidora con sus blanquísimas manos le puso unas veces. Aparicio san alako sasi mediku bat deitzu baleike, lekitxarra eta Carlos Emperadorin garaian eta Felipe Bigarrenen garaian ibili izan kortian ziar. Aparicio de Zubiaren historia, Napoleonen inbasio garaian lekeitiarren parte hartzea, pasadizoak, bitxikeriak, baita egungoak ere. Kurik aldizkariak izen bera daraman katuaren laguntzaz oso istorio ezberdinak kontatzen dizkigu. Batzu dira, historiaz lotutakoa, beste batzuk, kantaren bat, euskeria, lehengo euskeria, arkeologia pur bat, ez duguna nahi izan da betiko lez histori zerillo aburrido batein. Irakurlego zabalari zuzendua, Lekeitioko gozogileen goraberak, Las inquietudes de Xanti Handia liburuan oinarritutako pelikula Lekeition errodatu zutela ere gogora dakarkigu Kurikek. Aldizkaria ondarea babesteko taldeak egin du, batez ere Aldundiko artxiboan eta bereziki Lekeitiokoan aritu dira. Privilegio handia da Lekitxon bertan artxibo eukitxia, bertoko datu asko eta asko badaukauz, azterketak etxeko bebai asko berrezago da, eta bide horretan ez bakarrik ondaren materiala edo ikutzen dana, baizik eta beste ondare mota guztia bebai babestuna izango gendukez. 700 ale kaleratu dituzte eta zenbaki gehiago ateratzeko asmoarekin hasi du ibilbidea Kurikek.